gaur badakizue udako eskola egiten ari garela, sortuke bere udako eskola egiten ari da. Bi saiotan egingo du, bata orain uztailan hemen Durangon eta beste bat Berriozarren abuztuan, eta batez ere hausnarketa bat egiten ari gara. Kontuan hartuta Euskal Herria zein nolako momentua bizi duen, pentsatzen dugu erronka politiko eta sozial handiak ditugula gure aurrean, eta EH Bilduren baitan egiten ari den eztabaida ea fronte zabala, ezker soberanista eta independentistaren fronte zabala eratzen dugun eta nola eratzen dugun, hori da gaur hemen eta sortuk ere egin duen edo egiten ari den hausnarketa eta eztabaida. Zen nolako ekarpen egiten dion fronte zabala eraikitzeko fase horri edo prozesu horri. Eta gure asmoa da alde horretatik nolabait ezkerreko independentismoak nola erantzun behar dion fase politiko berri honi eta fase politiko berri honek dauzkan behar eta zalantza berriei.